agurterdi Galarrek eta pelotalekutik. Binakako erremonteko txapelketa hasteko. Minutu batzu baino ez dira falta, hortxe dituzue protagonista guztiak. Zeberio bigarrena eta Jon batetik, Urriza eta Etxeberria hirugarrena bestetik. 6 bikotek ekin zioten txapelketari eta bi onenak heldu dira finalera. Batzu lehia gogorragoak jokatu behar izan dituzte ona iritsi aurretik eta hortxe duzuen Aroa Agirre gaur txapa aidera botatzeko aukeratutako kirolaria. Beste kirolari ospetxo batuk etorri izan dira zeregin horretara Hernaniko Galarretara. Eta gaur berari tokatu zaio, atleta handia da Naroa, kirolzalea eta gustora galdituko da gero hemen partidua ikusten. Txistulariak ere badoaz, eta kantxan protagonistak baino ez dira geldituko. Manuel Agirre Zabala, Matxin bigarna, ongi etorri. Bai, berdin. Bueno, pronostikoa ematea ez da erraza izango. Bi bikote hauek lehen dabeziko jardunaldian jokatu zuten, 58 irabazi zuten. Urrizak eta Etxeberriak txapelketako neurketak guztiak irabazi dituzte, baina lehen dabeziko horretan alde handirik etzen izan, eta gaur ere aukera izan dezakete gorriek. Bai, bi bikote oso diferentek aliatu jala iruditzetak nahi finalea. Batetikan Urriza eta Etxeberria. Bideok bai kategoriz da jokuz nahiko oreka daukatenak eta estelarretan fijoan txen ibiltzeianak. Eta beste aldetikan aliatu dienak finalea izan ditu Patxi Zeberio, aurrelaitan bigarren onena, oendikan koteto hortzoek duta. Eta, parekatzeko parejak, jarri zoe Jon, oso joku maila ona eman duna, txapelketa guzti, baina kategoriz da jokuz, oendikan besteen maila aliatzeztana. Eta, finalen sartu dituk eta garbizeok, hemen urdina joku bat zeingo den, Patxi Zeberioi pelotia kendu eta Jon menperatzen saieuko jala irutziztak. Patxi Zeberio agian frontisetik urruti xamar ikusiko dugu defentsa lanean Joni laguntze aldera, baina berak agintzen duenean saiatuko da tantoa bukatzen. Zauzketa egin eta sakea urdinei egokitu zaie. Eren egun egintzuten pelota aukerak eta hemen bertan Bosna pelota aukeratu zituzten. Eta gaur ikusiko da zer nolako berantzuna ematen duten. Pelotariek ez ziren ausartu, gustokoa zituzten edo ez esatera, momentuz protestariek ez zuten egin, baina partidu egunera arte ez zutela jakingo pelotak nola portatuko ziren esan zuten. Bai, pelotian hau nik uste jat mundua dala, Claro, hoieri bi lotek jarri ziten eta osba pelota, hoietatik apartatu zitxien, behaien momentu hartan eta egun hartan gustokona iruditu zitzaitena, bai bote aldetikan eta bai hotx aldetik, hotxak asko, peloti asko bereizteik. Eta esan berrazeok pelota bat ez sinisteko moun aldatzeala egualdian araberan. Eta gaur zemoz ibiltzeian, lehengon ustez onenak apartau zituen pelota horiek. Joan ostegunean, grado bat genuen hemen 0 azpitik, eta gaur 8-10 bat, agian izango dira. 0 gainetik, beraz, temperatura aldaketa benipin bada, pelotak ez duen ikuskizuna itxusitzen. Partidua hastera doa, prest lau pelotariek. Txistu hortxak entzuten ari gara, eta berehala pelota hortxari utziko dio tartea. Hasi da neurketa. Etxeberria hirugarrenak sakea atera. Patxi Zeberio eraman. Heldua indarra berriro airez sartu. Utzi Joni. Amairutiko ora joango zaio Azpeitiarrari partiduko lehen da bizikoa. Urdinentzat giro ederra gaur Galarretan.
ikusmina piztu du finalak. Orain partidua bera ona ateratzea falta zaigu. Jose Javier Etxeberriaren sakea. Patxada handiko mutila dirudi. Gaur Tximel eta guztiak izango dute sabelean. Baina itxura zenipen, lasaia da, Etxeberria hirugarrena. Pelota hori kontrakantxera joan zaio. Berdinketa. Orain arte bi hutsek erabaki dituzte tantoak. Bai, lehenengo tantoan hemen Joni 12 kuadrotik alden dituen peloti ere etxeugilean, ez gaine indarra ematea jundek eta gora aldentzeok, baino gaine hauain pelota berdinekin segitzia esantzeok patxik eta ber, zemot moldatzeien behaileke horrekin. Airez erantzun dio Urrizak sakeari, ondo Zeberio, pelota gurutzatuz. Botera jokatu beharko du, Joni utzi. Ondo gainditu du Urriza, erreboteren ondoren, eraman Etxeberriak. Jon. Ederra da pelotaka da, ondo eraman Jonek, aukera Urrizarentzat pelota txikitzeko. Horixe egiten saiatu da, abiadura eragiten pelotari, baina ez dio Zeberio hori minik egin. Orain, Botela esterrean pelota eramatera joan da soilik Zeberio bigarrena, ondo Jon. Urriza. Patxik bien tartean jarri nahi izan du pelota, Etxeberria. Jon. Pelota zaila jaso du Zeberio, Urriza, presarik ez. Tanto abukatzeko. Nora, Honda pelota hori. Bai. 2-1 urdin. Oso goiti jota posturatik guan, bote handile inezita, eta, bueno, alare hanka bizkorrak eakutsi txikor, Jonek, nola segitu Jon pelotiai erreboteatzeko 6 kuadro baino, eta azkenen ondo jarriaren ez dik 6 sartu. Aurrekoa bezalako tantoak etzaizkio gaizki etorriko Joni, pixka bat berotzeko eta bildurrak uxatzeko. Bigarren finala du Azpeitiarrak eta beste baino eskarmento gutxixiago dauka. Luzeegia Etxeberria hirugarrenaren sakea. Patxada handiko mutila dirudiela esan dut matxine. Bai. Eta gero gaina, bueno, sakian, beak sakiei jutean bezala golpie tiratzea eta oso eztek sakatzaile hola tanto asko iteituna, baina, bueno, altura hundile ematezeok eta beti 6 kuadro alderdi horta pelotia bastartzea hola, esainek ez dala velozidediekin eta indarrekin egindako sakek iziten. Baina ara zer egin duen orain, Bai. botzea horra atzean egin erazi, bigarrena izanagatik pelota zazpigarren marratik oso gertu ipinitu eta gero errebotean sartu da iaia Jonentzat aukerari gabe. Bai, eta lehenengo pasa indazin, sakia. Urriza. Jon. Zeberiok ederki ikutu du ezkerpareta, eraman Urrizak, pelota zaila zen hori. Patxik txapa gainean moztu nahi. Zabalera aldegin dio Etxeberriari, ederki sartu du Jonek. Eskatu Azpeitiarrak, utzi Zeberiok. Ezin erreboteatu 4-1. Bai, pelota zailak aurrenetikan, bai Urrizakean, paetan, esan berrazoek Urrizak aliatuen finaletan behintzat bere tamaina eta bere jokua beti eakutsi dula eta gaurre oso ondo hasiek, hor pelotan defenditzen behintzat, ezkerpaetan. Lau final jokatu ditu Javier Urrizak, 2 irabazi eta 2 galdu, duela 4 urte hasitzen profesionalekin. Beraz, txapelketa gizona esan genezake dela. Jon. Urriza. Zeberio geraman. Sartu Zeberio. Etxeberriaren pelotaka da errebotera.
Urriza, barrura egin du pelota horrek. Jon. Defentsek garrantzia handia izango dutela ikusten ari gara lehen da biziko tanto hauetan. Zeberiok ederki engainatu ditu orain biak. Zabalera joan zen Etxeberria, baina honek errebotetik pelota zaila askoak eraman ohi ditu. Bai, honek pelota errebote altu ba oso errez manejatzeik. Urritza, alde egindakoa baina tanto. Bai, peloti etorri baino tirazeo, golpia. 70 pelotaka da orain arte. Bat sakez egindakoa izan da, baina beste guztiak ondo landutakoak. Inork ez du presarik hemen. Partidua luze joan daiteke, markagailuak orekari eusten baldin badio. Etxeberria hirugarrena. Patxi formaren kontra ondo sartu da, pelota zaila jarri. Arruan da Zeberio. Urrizak ere pelota zaila eraman du hor. Patxi Pipareta urrutitik, kanpora joan zaio, 6-1. Pipareta altu horietan egin berdana de pixkat, efeto pixkat erainazi pelotiai, eta efeto horren arabera frontixen orduan behera itek, baina efeto ipen mate ezpaiok oso erresadek, bain bezala kanpo hartatzen. Urrizak eta Etxeberria hirugarrenak 6, Zeberio bigarrenak eta Jonek 1. Urriza. Beti gora Patxik. Hori ere bai. Aukerakoa Urrizarentzat, goiti bera barrura. Jon. Izan duen moduan Patxik. Etxeberria hirugarrena. Atzelariak ari dira orain. Erreboteren ondoren, Jonek ondo jaso. Oraingoa kanpora. Bai. Beak ikusi dik, golpi aurre txoti tire jola eta ipurdila atzatuta zuzentzen jardundek, baina ezin. Eta tanto pelotagoa gaitu ikusten, alderdi batea iditu gero itzen dana, baina, bueno. Azkenekoak 17 pelotakada izan ditu. Joni azkenak kanpora alde egin dion arte. 7-1, urdina partida hasiera. Zeberio. Urrizak ezin, 2-7 eta pelota aldatuko dute seguru. Bai, eta Urrizai ez da, garaza, mutil horre daukan alturiekin da hor pasatzen, oain hoi zazpetikan hile behatzea ino etorri dek, eta daukan alturiekin ezin pasau. Mugitu erazi egin beharko dute Javier Urriza, bere tokia galdezan, eta egian ezkerpareta bilatu beharko du Patxik. Ezkerparetan pelotak ikutzea alegia, Zabalera ere jodezan, eta tokiz kanpo geldita din. 2-7 pelota aldatu egin dute gorriek, lehen urdinek aukeratutakoarekin tokatu nahi izan dute, baina orain beste zerbaiten bila jo dute saskira. Patxi Zeberiok 7 final jokatu ditu eta 6 txapela ditu binaka. Urrizak bere maila ematen baldin badu, Patxik ere erakutsi adu. Bai, txapelketan binaka suerte handila dek. Ez dek urtero ire lana bakarrikan baizik eta bikote batena, eta hainbeste txapel lortzia sinale hona dek. Gutxi iraundi pelotak eskuetan Zeberiori eta Joni.